proposa lortzekotan, gu gara zure jendea. Jatorrak, lagunak, salbatzaileak, da astunak, men egiten duen oro, daramagu gailurrera. Hemen kontzientziak bostatxola, izenpetuta aurrera. Hau duzu merkatuko materialik onena, zatoz gurekin bana dezagun fortuna. Kontrakulturaren industriaren zurtoina, ikusleen zerbitzura. Hemen dena da maru, dena da kukurria. Urrutira ez joa, hau da kulturaren fast fooda. Hemen dena da maru, negozioa, etekina, arrakasta, zure harima, zure amarena. Baina kontuz biharamunean, zer jaso den galdetzean. Bapatean zureak egin du, dena galdu duzu jada. Materialik onena, zatoz gurekin bana dezagun